Arratsalde on dizuela guztioi, gaur otsailak 15 haur minbiziaren mundu eguna da. Minbizia da haurtzaroko eta nerabezaroko heriotzak kausa nagusietakoa. EMS-ren datuen arabera, urtero 0 eta 19 urte bitarteko 400.000 haur eta nerabek dute minbizia. Haur batek minbizi diagnostiko bat gainditu eta bizirauteko probabilitatea bizi den herrialdearen araberakoa da. Diru sarrera handiko herrialdetan minbizia duten haurren 180 baino gehiago sendatzen da, baina diru sarrera txikiko edo ertaineko herrialde askotan 130 baino gutxiago sendatzen da. Bizirauen tasa txikiago horien arrazoiak honako hauek izan daitezke. Diagnostiko berantiarra, diagnostiko zehatz bat egiteko ezintasuna, tratamenduetarako sarbiderik eza, jarraibide terapeutikoak bertan behera uztea, toxikotasunak eragindako heriotza. Horregatik da hain garrantzitsua kontzientziazioa eta baliabideak hobetzea. Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte, mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan. Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte, bihotzetako paretak. Eta minbiziak eraman zuen gaurko egunez joan den urtean Karmele Ayerbe. Ezker Abertzaleko kide historikoa eta euskaltzalea izan zen Ayerbe. Martin Aramendik Ayerberen jaioterria zen Ataungo alkateak emandu berria sare sozialetan. Ofizioz irakaslea zen, baina gaztetan hasi zuen ibilbide politikoa. HBko Mahai Nazionaleko kide ohia eta Euskal Herrian Euskaraz erakundeko koordinatzaile izan zen besteak beste. Bere herriko zinegotzi ere izan zen eta euskalgintzan ere murgildu zen gaztetatik. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noizbait gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana egina zoaz aurrera kate horretan denok batera gogorki loturik gaude, gizonak badu ingurulatz bat menperatzeko premia, urruka hortan bizi. Aldarrikapenen eguna izan liteke gaurkoa. Minbiziaren aurka ikerketa aldarrikatu behar dugulako, Karmele Ayerbe ere aldarrikapenari helduta bizi izan zen emakumea delako, eta aldarrikapenen giroan gaurko egunez 25 milioi atera zirelako kalera, 100 herrialde baino gehiagotan Iraken inbasioaren aurka. 2003ko otsaileran 15ean munduko foro sozialak bultzatutan milaka eragile koordinatu ziren mundu mailan Ameriketako Estatu Batuen eta bere aliatuen aurka. Handik hilabete pasatxora, hasiko zen erasoa aitzakia hartuta, Irakek suntxipen handiko armak zituela. Gezurra zen, gero frogatu zenez. Gerraren negozioarekin, petrolioaren kontrolarekin eta Iraken berreraikitze fasearekin negozio handia egin zuten gutxi batzuek. Milioi bat hildakotik gora eta beste horren beste errefuxiatu eragin eta milaka pertsona torturatu zituzten hainbat herrialderen babesarekin, tartean Pepeko Aznarren Espainiako estatua. La zona cero sangra en las ruinas de Kabul. Una boca sin dientes sonríe bajo un burka. La zona cero extiende sus manchas hacia el sur y no hay septiembre ni lamentos para esta tierra agujereada. Gaurko sarrera zertxobait alaitu eta musika girora ekartzaldera kontatu behar dizuet gaurko egunez jaio zela Silvia Pérez Cruz Kataluniarra. Hainbat taldetan aritu ondoren bakarlari gisa 7 disko argitaratu ditu jada. Hainbatetan ikusi ahal izan dugu Euskal Herrian, askotan jasaldiaren baitan. Pelikula, dokumental eta antzezlan askotan hartu du parte eta 2 Goya sari ditu soinu bandak egiteagatik. Akaso arrakasta eman zion kantuen artean nabarmentzekoa da Pequeño Vals Vienes. Hay frescas guirnaldas de llanto, ay, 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 toma este vals, que se muere en mis brazos, este vals.
Take This Waltz, Leonard Cohenen kantuaren bertsioa izan liteke, eta izatez bada baino jatorrira ekarrita. Izan ere, Cohen, Federico García Lorcaren poema batean oinarritu baitzen kantuaren hitzak egiteko, Pequeño Vals Vienes izenekoa. Gurean ere badugu kantu ederoni abestu dionek, tartean Mikel Urdangarin hotza da New Yorkekin, Poeta en Nueva York poema liburukoa da Cohenek hartu zuen poema, eta zirkuloa istea ere bada nolabait disko hontan topatzea. Where love's never been, on a bed where the moon has been sweating, in a cry filled with footsteps and sound. Ay, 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 ay. Take this waltz, take this waltz, take it. Eta euskal kulturarekin lotuta jarraituz, Federico García Lorca euskaraz irakurtzeko aukera ere badago, sus argitaletxeak munduko poesia kaiera katalean argitaratutako lanari esker. Juan Luis Zabalake euskeratu du Lorca. New Yorkeko egunsentiak loizko lau zutabe ditu. Eta ur usteletan plastaka dabiltzan uso beltzen urakan bat. New Yorkeko egunsentiak eskaira eskergetan horro egiten du, marraztutako angustiazko nardoen bila ertzen artean. Egunsentia heldu eta inork ez du ahoan hartzen, han ez baita, ez biharrik eta ez esperantzik. Aizu, egunsentia kaso ez, baino iluntzak emango digu hasten ez bagara, ez? Bale, ados, barkatu, Llora tu cosa, hoy día llora tu cosa. Olaia Intziarteren bisita izango dugu elkarrizketa akustikoan. Durangon izan genuen gurekin, baina gure pianoa jotzea pendiente zuen. Eta Gartxotun zain Miren Arrietarekin egonda doinuetatik aratago podcasta sortzeko. Eta Argentinaragoaz Marcos Teinekin Malbinetako gerrari buruz aritzeko. Orain bai, hasteko moduan. Tira, otsaiak 15 ditu gaur eta asteazkena da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok, Gartxotun zain Letona, arratsaldeon. Arratsaldeon, ekipo. Zuekin Jaun Andreok, Idoia Davila Uzkudun, arratsaldeon. Atxaldeon. Zuekin Jaun Andreok dagoeneko gure txatean idatzi duen Gorka Santesteban, bihar inauterik, bai, Gorka, bai. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 522 du, otsaiak 15, arratsaldeak 4 eta 13 minutu, eta gu hemen 3 prest urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko ongietorri bigarren kafera. Eta gaurko saioa hasteko maite dute erraldoi bat, kantu honen sortzaileei, Liertarrei, aurkeztu berri duten kantuarekin. Esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik.
Txina dez mamuitirakat gailurrik ez. Ez dezatela esan merezi ez duzu. Bamendik zorion mezu hau Lide Hernando Inigo Etxarri, Joska Natke eta Ander Berzosari Lier taldeko kidei kantu zoragarri hau osatu izanagatik egia esan ni bereziki gustatu zait eta bereziki konektatu dut kantuarekin eta ez dakit bai, bueno, oso etxekoak sentitzen ditugu, batez ere Etxarri eta Lide, baita Joska bera ere, bigarren kafea izena ere haren kontzeptu inspirazional batetik etorri zen eta beraz eramaten izeneko kantu hau, bideoklipe zoragarri eta guzti kaleratu berri dute eta zuekin elkarbanatu nahi genuen gaurko saioa abiatzeko. Gartxotun Sainletona, zein da zure maite duta? Ni gaur meta maite dut bat, dakart. Eta orain esplikatuko dut maite duta pentsatuta nuen, eta gaur hona etorren naizenean maite duta zuk berretxi diazu ino. Hain zuzen ere gaur look aldaketa txikiek edo, guregan eragiten duten ez dakit, bai, emozio uholde txikia bada ere, zer esana duen emozio uholde hori dan, ere maite duta. Askotan, ez dakit, bigotea utzi, edo bigotea kendu, edo bizarra utzi, edo bizarra kendu, hilean aldaketa txikiren bat egin ez. Nere maite duta da, nik ala sentitzen ditut, ez dakit, espiritua garbituko bagenu bezala, ez? Ez bakarrik ilajea eta arpeian daukagun bigote edo bizarra baizik eta nola askotan horrelako aldaketa txiki batek, ez? Estetikoan aldaketa txiki batek eraberrituta sentierazten gaitun. Hori bota nahi nizun gaur, hona etorri eta zer eta zu ni gaur estreineko bigotea ekarri dut honea guapo eta honea iristean zu ere alazinan inigo eta horregatik diot meta maite dut badela zen bigarren maite dut bat pasa zaite, nik nekarren maite dutaren barruan zuri begira. Zeporeia, Antxu. Nik ere maite zaitut, Zure bigotea inigo, zu ez, nire bai. Nero matek esan, vaya bomba. Idoia da bilozkudun, zein da zure maite duta? Bigote eta zetza zuitzekin mesedez. Ez, baina nire estetikati dikoa. Ze, astelenen erabaki nun, ia moztu horretela, cambio de look, eta aste hartetik, atzotik ikustet, nire ia hobeto. Beti pasatzen zait, erabakitze eta ia moztea, eta orduan... Era bat, nire bai. Hau da meta, Osea, gaurko maite duten kuriosua. Maite dut €40 aurreztu ingo ditu dela. Eta, norbaiteko hain ikusiko nago, eta esango, ez daukazu gilea, hain ondo ez, baina, nahi hola gustatzen, nire estiloak badu mamarratxismotik asko. Oantxe bertan badet, nire aitana zan txaketa bat. Txaketa hori zure aitana zan? Elegantia. Txinazo bat daukana. Beraz, mamarratxismo oso. Baina, ea ondo ulertu eten hau da, erabakia hartzeak, hartu ostean erabaki dezu, ez dezula hori ere meta. Baina, hobeto ikusten dut. Kuriosua. Egia esan, horrelakoa gertatzen zaizkit. Bai. Pelukiriarenakin, erabat, itzordua hartu, eta horrengo gonean goizen hila hola pixek jarri, esan, honenean daukazu. Ez luzegi, ez motzegi, ez... Nire kasuan gero ez da erreala izaten. Damutzen banaiz eta ilapaindegira deitu eta izu barkatu aste pare bat atzeatuko dut eta gero biegunetara gaizki dago. Nik egia normalean ilapaindegitan zita hartzeko itura hundirik ez dakatela eta normalean joan eta behar dezko dana itxoiten dut eta akaso horregatik ez dute, damutzeko ere tarterik eukitzen baino. Urrangoan kontatuko izuet. Hori, damutu nintzen, esan barri zut, hau ez dela izan erabaki estetiko erabateko bat. Pentsatu, inauteriak hain gertu. Izan dela inauterikin lotutako zerbait, baina bainago zurekin ados, pixkate purifikatzearen kontzeptu horrekin, eta nik momentu batzutan pixkati igual ansidadeak, edo tristurak, edo segun zen emoziotan nagoen, bizarrariola frup bat bota, ere etxean bertan makinila hartu eta pixkat moztu, kendu, lekua egin, eta badirudiez, hori psikologian ere nahiko, onartuta dagoela ez pixkat gure ia
kentze horretan ere uzten dugula joaten, edo, bueno, psikologian, edo behintzat energetikan, edo badagoela hor loturaren bat, eta... Reset kapilar moduko bat, ezta? Guk flekia mozten dugu. Bai, Ni behintzat bai. nik aspaldizut flekia mozteko aukerarik ja. Baina nire maite dut horixe da, bai, inongo beldurri gabe, bueno, bainauteriak nahiko garrantzitsu kokatu nituela nire bizitzan, naiz eta nire burua okerrago ikusiko nuen, pertsonaiari behartzuen bibotea eskaintzeko. Eta oraindik biboterekin lana daukat, atzo ja pixkarra tokatu nun, osea, atzo gauean, gaur beste pixkat, gero pixkatillo barko dut, pixka jetxi, findu, igander arte daukat. Salau zaude, hemen hain naiz pantailan eta aurrean zaitu dala konparazioan, akaso entzulek ez dute ikusiko, baino ondo nio. Kurioso. Aizue, arratsaldeko 4:20 eta bagoaz Miren Arrietarekin Gartxotun Sain Letonak izandako solasaldia entzutera, oso laburrean Gartxot, nondik ibiliko gara, doinoetatik aratagon? Bueno, ezagutzen ez duena jakin dezala Miren Arrieta aktorea dela, han eta hemen ibili da antzerkian, filmetan, telesaietan ere bai, sortea daukaten lagun handia dudala, eta musikazara ere, hainbat kontzertutan aurkitu garelako, eta bueno, oso selekzio kuriosa egin du, Donostialdeko talde batzoi omenaldi egin nahi izan die, berak musika goizetik nola bizi duen ere kontatu digu, eta bueno, ea sorpresak aurkitzen dituen entzuleak. Iep, ongi etorri berriz ere Doinoetatik Haratago podcastera, aste hontako kapituluan beste behin gonbidatu berezi badakat, Miren Arrieta laguna handia. Kaixo Miren? Kaixo Gartxo. Eta eskerrik asko gonbita onartzatik, lehenik eta behin, entzuleari beti gogorazten diogu Doinoetatik Haratago podcastaren helburua, nire lagun musika zalen kantu kutxunak ezagutzea dela. Eta, bueno, lehenik eta behin zu pixkat ezagutzeko, Miren. Esai ez, entzulei zertan ibiltzen zean, eta batez ere, galdera importantena musikarekin ze harreman mota dakazun. A ber, zertan ibiltzen naiz zen. Aktorea naiz, baina nintxertan aktore bastante pobrea. Antzerkian nabil, azken aldian. Horen gabiltza semea pixka bat motelago dabil soilik antzez lanarekin. Biran. De hecho, bueno, dela gutxi esan izan bezala, Argentinara, Kolombiara, goaz, apirilean. Eta hori, bueno, Madrilen bizi naiz orain, anaren naiz antzerki ikastaro baten, eta bueno, bueltak nire izatza pixkat Madrid-Donosti, Donosti-Madrid, eta alzan ordu asko pasatzen, eta diru asko gastatzen. Bai, ala izaten da, normalean, ez da nola esan, sorkuntzarekin zer ikusia daukan edo zertan ibiltzen garen guztiok, ze harreman bereziak haun transporte publikoarekin. Bai, gure bizitzaren partea handia da. Nijak, beti galdetzen duen burari, kalkulatu nahiko nuke bizitzan zenbat diru gastatu duten. Zenbat diru eta zenbat denbora. Denbora igual izango zen entzuteko, ez dakit, okerragoa. Baina bai, eta adibidez, musikarekin zure bizitzan, bueno, antzerkien eta ere oso elementu importantea, baina bizitzan nik badakit musika zalea zehara. Hor jartzen dituzu zure bidaietan entzuten dituzun abestiak, kontzertutan ere ikusi izan zaitut behin baino gehiagotan. Musika nola bizi dezuzuk bizitzan? Zein garrantzia dauka? A ber, da bastante tipik parantzen, no? Baina nire bizitzaren oso parte handi bat, ez? Niri gustatzen zaite esnatzea eta kafea prestatzen nahi naizen bitartean ja musika jartzea. Kontzertutara juta ere asko gustatzen zait. Eta, bueno, gero ere txikitan antzerki munduan sartu baino lehen dantzaria nintzen, bueno, dantzaria, dantza klasetara. Dantza egiten zenuen. Dantza egiten nuen, dantza klasetara juten nintzen. Biola ere jo nun, orduan jaso nun nolaiteko eziketa musikala egin lenguaje musika, gitarra ere probatu nun pare bat urtetan, orduan, bueno, ez nahi zinez dedikatu profesionalki, baina oso musikazalea naiz eta hori. Eta esango zenuke daukazula igual momentu bakoitzerako musika mota bat, edo zea eclectic woman bat, eta haizeak jotzen duen lekutik eta jazta. Momentu oro. Bai, a ber, Bez goizeko kafeak dauka igual beste banda sonora bat. Claro, bai. O ariketak beste bat. Esango nuke dakatela, bai, depende eguneko ze orduan eta zertarako prestatzen ari naiz, kalera juteko edo parrandaratatzeko musika entzuten dut, goizetan etxean lasen nagonean edo etxagarritzen ere iztean beste musika entzuten dut. Bai,
Hora, pixkat denetarik. Lo tipiko de ez dakatela hola musika estilo zehatziko la gustatzen zaena, denetarik entzuten. Hori bastante erantzun klasikoa da. Bueno, baina erantzun sanoena ere, esango nuke. Bai. Hola, azkenan burua eta ez dakit, gustuare irekitak bitxe. Hoi baino behagoik ez dago. Bueno, orduan, a ber, eguneko momentu bakoitzako dazkazun kantuen artean, gaur lau ezagutu nahi ditugu, eta lehenengoakin hasiko gara. Zein da ibidez zure lehenengo kantu kutxuna, eta ojo, zergatik aukeratu duzu, importantea da. Vale. Lehenengo aukeratu etena, da grisen agertzen den abesti bat. Pelikulon. Da Rizzo Pertsonaiak abesten duena There are worse things I could do. Eta hau da, abesti bat, onartorret askotan entzuten detena, eta abesti bat, ez naiz lotxatzen garatxetan, kontatuko izaten konfiantzan, en plan, gustantzana pilo bat motibatzea etxean bakarrik abesten eta interpretatzen, me entiendes, no? Claro. Welcome to the club, miren. Yes, sí, soy esa persona. Nik aipatu behar dizut, eta bueno, esan dezu hemen, aitortzezu konfiantzan, bueno, hemen, hau gero entzungo du jendeak, baino, nik aitortzen dut, inolako lotxari gabe, gris dagoela nire pelikula gustokoenen top bostean. Bai. Eta gaina arrazoi berezi badakazen, gaztetan pila bat lan ikusi nuen. Beno ez zegoen DVD eta bideo eta horiek, eta hau Antena 360 hola ia jazte buru gotatzen zuten. Orduan gabetzen naiz, nire amarekin igual gris ikusi ez, ez dakit, 50 aldiz. Claro. Baina, harritu nau, zen grisen banda sonora epikoa da, ez dago abesti txarrik, baina, oraintxe bertan, duda daukat zuk aukeratu dezuna zein dan, zen edortzen zaizkit burura bukaerako For the one that I want, klasikoa, we go together, temon, Summer lover, hori ere bai, baina zuk aukeratu dezuna ez dakit zein da, oraintxe bertan, aseke oso kuriosia handia da gatu oraintxe bertan. Izena nola da, esan dezu? There are worse things I could do. Daude egin nitzakeen gauza okerragoak. Hemen ingleseko klaseare ematen dugu, asteazkenero. Hemen txakazuen Mirenen lehen kantu kutxuna, gris pelikuloieko soinu mandako There are worse things that I can do. That's the one I was telling you about. There are worse things I could do than go with a boy or two. Even though the neighborhood thinks I'm trashy and no good, I suppose it could be true. But there are worse things I could do. I could flirt with all the guys, smile at them and bat my eyes, press against them when we dance, make them think they stand a chance, then refuse to see it through. That's the thing I'd never do. I could stay home every night, wait around for Mr. Right, take cold showers every day, and throw my life away on a dream that won't come true. I could hurt someone like me out of spite or jealousy. I don't steal and I don't lie, but I can feel and I can cry, a fact I'll bet you never knew. But to cry in front of you, that's the worst thing I could do. Entzun dugu Mirenen lehen kantu kutxuna, eta, hementxe Donostiko itxasoi behiraia, eta azte unota handia emango, baino barrutik dantzak jarraian. Seguru bai. Aurrera goaz, Miren, bigarren kantu kutxuna zein da, eta zergatik aukeratu duzu? Bigarren kanta kutxuna,
niri asko gustatzen zait, pues, Euskal Herri osoari bezala, ez? Berri txarrak taldea, obviamente, eta asko, osea, talde gutxi entzute ditut horrela en plan de, bueno, jarriko diska eta osorik eta buklean, pues, abestiak, ez? Jo que se, pues, etxagarbitzen zaudela, o lo que sea, pues, berri txarra da niretzako, pues, talde hori. Eta berri txarreken ere abesti favorituena ez da horrela oso tipikoa, ez da, bueno, igual de repente esango diaztu baietz, baina gustatzen zait pilo bat, bigarren eskuko amets, es un temazo. Denbora poligrafo bakarra diskoko, Bai. triple diskokoa ez da. Bai, hori da. Eta bai, da abesti bat, pues, o sea, beti dago, mitiko playlist berriak ite dituzula, eta hori beti dago, osea, ez naiz aspertzen inoiz, eta nire abesti favorito. Hori da, bigarren eskuko amets. Bai, spoilerri gabe, Bai, bueno, hombre, eske berritxarrak bezalako talde baten diskografia inda handia, nik ere lanak bere izten zeintzu dian beraien, ez dakit nola esan, klasikoak. Igual jendea gehiago jotzen ditu klasikotzat berritxarraken kasuan aurreko diskoetakoak, lehenengo diskoetakoak. Ba, nik ezingo nuke, oso zaiango litzaiak berritxarraken top 10 bat egitea, zen egia esan, abesti guztiek eta disko guztiek eta evoluzio guztiak dauka zerbait, metaletik hasi, rockeroago, hardcoreago, egin zuten hor, ez dakit, experimentazioa handiagoa igual beste doinuekin. Nire adibidez oso harik eta interesgarria iruditzen denbora poligrafo bakarra triple diskoko ez dakit planteamendu hori, azkenan disko bakoitzak zeukan nola planteamendu sonikoa. Eta okerez banago bigarren eskuko amets dago hor, ez dakit, abesti eta komilak irekitzen egin ez, lasaiagoak ditun CD horretan. Ez dakit zenan, ere bai daudela helduleku guztiak eta beste, bai. Esango nuke hor, lehenengo diskoa dela, triple disko horretan, egurra, bigarrena, ez dakit, indiagoa zentzu honenean, edo poperoagoa. Eta hau horren barnean? Eta hau horren barruan dago, uste baietz. Eta niri gustatzen da, batzutan gogoratzen, hori da helduleko guztia. Bueno, bero ingo ultrapitxeo. Bai, eta bigarren eskuko amets, ze kontzeptu guapoa, eske gorka, tío. Ja, poeta. Bai. Egia esan, bai, oso kontzeptu berezia. Ametsak azkenean beti dauka igual gardentasun hori eta lehengo aldiz dan zerbait, eta hemen kasundan bigarren eskukoa. Ze interpretazio ditu nozuzuk abestiarena. Egiten badezu. Hartzazu nire poesia, hori da igual nire gehien gustatzen esatia. Hartzazu. Eta gero gabeziak esaten ditu ere. Hartu nire poesia, baina nire gabeziak ere bai. Nire ja. Ez dakit, osea, ez dakit alko non deskribatu zerran abestientatik nola gehien engantzatzen hauena, baina da... Osea, ez dakizula oso ondo horrelako letra abstraktoak edo, ez direnean, bakoitzak bere irakurketak azken batean. Incluso, igual egiten duzu irakurketa berdin bat, entzuten duzu berri bat, entzuten duzu bakoitzean. Claro. Bai, hori da ere artearen onena, eta niretzako letra honak idazten ditu jendeak kasu honetan bezala sugeritzeko daukan indar hori. Osea, gauzak ez diela gordina, baizik eta entzuten dituzu eta zuk eramaten dituzu. Segun motibatuta egon, bolo bat euki kafea prestatzen egon edo Madriletik bueltan autobusean, segun ze momentutan zauden, emango zaitu momentu bat. Bai. Guai. Ba, entzune ingo dugu, berritxarrak talde puskaren bigarren eskuko amets, denbora da poligrafo bakarra triple diskoko kantu puska. Gauzen atzetik deno gaua sute historiko bat larrialdi irtera etxera eramango gaituen norbait galdera askorik egin gabean dela Aitortu buruarekin txortan Aitortu zakilarekin pentsatzen Irudikatu duz
realitateari ezkin egiten. Non bizi garen ez banekinek ez. Hartazu nire poesia lerrokerretan, nire gabeziak 2000 izen, da zure begiak bigarren eskuko amen. Da zure begiak zure begiak. Zure begiak. Aurrera goaz, eta biren hirugarren kantu kutxuna ezagutu nahi dugu. Zein da eta zergatik? Hirugarren kantu kutxuna esango dut eskakeitanen abesti bat. Jo, eskakeitan, larun bat hontan Claro. azken kontzertu egon zutela. Bai, Egongo eta bertan zinen. egon nintzen, noski. Eta... Enuen dudarik. Eta hori, gehien gustatzen zaren abestiaz, no, eski ez dago horrela bat bereziki. Diska berrian gehien gustatzen zait zikatrizez, baina ez dut hori esango. Esango dut koreografia zaharrak. Ze abesti hori, bueno, Olatzek eta Peiok daukate YouTubeen, Olatz Sadoberok eta Peio Armendaritzek. Daukate YouTubeen abesti bat horrela, uste dut hemen gainera, den atzeko eskaileretan, Santa Maria Lizaren atzeko eskaileretan. Donostiko aldezarran gaude. Donostiko aldezarran gaude, Donosto. Peio, ez dakit Peio Olatz dagoen gitarrarekin, baina, bueno, biak abestia batzen nahi akapela. Ba, entzun egingo dugu eta horrekin gainera omenaldi txiki bat ere egingo Bai. diogu eskakeitan taldeari. Esan dugun bezala larumat hontan beraien ibilbide luzearen epilogo bezala azken kontzertua jo zuten. Ez dakit zenbat urte egon diran jotzen, baina esango nuke 2008 edo 7 ingurutik. 15 iritsi dira, bai. Bai, 15 bat urte, eskakeitan hemen Donostialdeko talde ez ezaguna. Gauden aldezarrean ere familia handia osatzen duen piraten ez dakit nola esan, munduan edo ibiligeanok ere aski ezagutzen dugu. Girotu dituzte gure urte eta parranda asko. Baina, bueno, etorri zaie ere agur esateko bai, momentua edo amaiera, eta ibilbidea rauki dezue, hendik besarka bat, eta omenaldi bezala, ba, entzuleari eskainiko diogu, eskaketan taldearen abesti puska, hementxe. Ez da salbuespena, biarrak irakan aietzen duen eskema. Preso preventiboen impotentzia zitxoiten, ospatzeko zeo zera itzakiak asmatzen. Ez du albara, astirazkin egiten zinez, amaren promesak ez direla bete. Fantasiazko historioen amaiera, aurre ikusi dezu firmatzen kontratua.
Bueno, eta bukatzeko Miren, eskakeitanen abesti eharronen ondoren, azken kantu kutxun bezala, zein aukeratu duzu? Eta zergatik? Aukeratu dut, Mikel Laboaren Piedra y Camino. Oda, Camino y Piedra da izenburua. Eski, Camino y Piedra da. Eta gain ez dakit esaten, baina biratuko ez dut. Bai, biratuko ez. Aukeratu eta bestia, bueno, aparte de Mikel Laboa, obviamente dela, pues, nire infantziako, nire infantzian oso presente gonzana hotx bat. Etxe askotan bezala. Bai? Eta abestia, bueno, gazteleraz da, baina ez dakit, badauka zerbait oso nostalgiko jartzen hauena, eta hori da zerbait nik beti musikan bilatzen detena, ez? Osea, horrela pixkat sadomasokista da, baina gustatzen zait abesti bat entzuten agonean horrela, ez? Unkitzea zentzu horretan. Ez dakitzunean zergatik anaizean unkitzen, baina badakizula entzutezun bakoitzan unkituko zerala. Eta orduan abesti hau da, asko erabilideten bat, lehenengo antzerki profesionalki egin un antzerki funtzioa zela utzi mezua seinalaren aurretik. Hau entzuten un beti kamerinoan estenatokira atera baino lehenago. Jartzen dituen aurikularrak eta... Konzentratzeko tresna bezala, edo igual ez dakite pertsonaian sartzeko, edo emozioak igual lehen lerroratzeko, edo ez dakit. Ez dakit eskenola, funtzio bakoitza, gero, gaina bukatu genuen Madrilen onginan hilabete antzezten, 2020ko abuztuan, uste, eta orduan egunero genuen funtzio bat, eta nik egunero jartzen una bestia, eta batzutan laguntzen zean konzentratzen, beste batzutan lasaitzen, beste batzutan deskonzentratzen igual. Deskonzentratzen, baina esan, egin un, nire rutinan, nire bolo aurreko rutina horretan sartu nuna bestia, eta esan, automatiko egunero kamerinoan sartu, eta momentu baten entzune, eta ergun laguntzen zian, lasaitzen batez ere, ez oso abesti lasaia da, letra simplea, baina oso zakit dauka zerbait ola, ez dakita berze iritzen zaizuen, supongo ez da botuko ez duela. Bai, orain, leheno grisekoakin pasatzen bezala, izena esan dezunean, nola ez dakigun izenaren nola da, baina, ez zait argitu. Azkenan Mikel Laboak ere kiston abesti pila dauzka, ez? Egoel izena dakizkigu bakarrik klasikoenak, 30 bat ola. Baina bai, zuri entzuten ni askotan ere igual senditzen naiz. Nik esango nuke, naiz ez dakigun zer sorrarazten digun batzutan, nostalgiaren zakuan sartzen den denak, nik uste emozionatzen gala, eta hau tristea, baina ederra ere bai, nik uste emozio hori beti dagoela, pasadan momentu bat ez dala inoiz itzuliko. Eta ojo, hori da gauza bat oso polita ere, bai, ez da zergatik triste izan bat, baina nik uste ere batzutan zerbait entzun eta emozionatzean, eta ez daukazunan esplikazio hori normalean da pasadan hori ja pasadalako, eta horrek sortzen duen sentsazio multzoa. Nik uste Mikel Laboak eta beste artista asko hainbeste entzun ditugula etxetik eta gure kulturan eta gure egunerokotasunean beti daukatela atzera bidaiatzeko potentzia hori, ez? Edo almen hori. Entzutea nintzen eta... Hauts batzukola, ez? Mikel Laboa... Bai, bidaiadez pasatzen zait, eta hone podcast hontan ere asko aipatu da, Sorotan Beleren kasua ere bai. Jode, Sorotan Beleren kaseta zeinek ez dauka. Raro! Eta zeinek ez du entzun hainbeste aldiz gaur egun ere azten zaizkigu beste milagoz, baina Sorotan Beleren letrak oraindik hor sikean, ez? Eta nik uste dela, hori, garai bati asoziatzen diogulako, ez? Soinu hori eta garai hori ja pasa delako. Eta horren gogoratzen garen egiten dugu. Edo, ez dakit, baina hori da, ez da? Bai, niri da gehiena, nik uste musika entzuten detenan gehien gehien bilatzen deten sentsazioa hori dela. En plan, gehien gustatzen zait bakarrik entzutea musika. Eta gustatzen zait musikak nostalgia tristura hori ekartzen didanean, eta de repente etortzen zaizkizu oroitzapenak, eta hau entzuten nun juten nintzenan udalekutan, edo hau entzuten nun, lehenengo Carmengo festetan, hemen udaran, ez da, obviamente musika berria beti eskertzen da, eta nire gustatzen zen musika berria deskubritzea, baina gehiago aurkituko dituzun nire Spotifyko playlistetan gazteago nintzaren entzuten ditun abestia. Bueno, ingo dizut podcasta hemendik 20 urtera, Miren, eta ikusiko dugu abertze aukeraketa ingo. Mi esker, abesti honekin agur esango diogu entzulei ere bai. Mikel Laboaren, ez dakigu Piedra, Camino Piedra da, baino temazo bat
Temazoa da, zuek ere bidaiatu dezazuela, ez dakit, atzera nahi dezuen tokira. Mila esker miren tarte hau eskintzagatik. Zuri gartxot. Gonbita onartzagatik. Eta zuei entzule, mila esker eta hurrengo astean entzungo dugu elkar. Aio! Agur! Del cerro vengo bajando, camino y piedra, traigo enredada en el alma vida y una tristeza. Traigo enredada en el alma vida y una tristeza. Me acusas de no quererte, no digas eso. Tal vez no comprendas nunca vida y por qué me alejo. Tal vez no comprendas nunca vida y por qué me alejo. Es mi destino, piedra y camino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino. Por más que la dicha busco, vivo penando. Cuando debo quedarme vida y me voy andando. Y cuando debo quedarme vida y me voy andando. A veces soy como el río, llego cantando y sin que nadie lo sepa vida y me voy llorando. Arratsaleko 5:00 10 minutu falta dira. Nik ez dakit Miren Arrierak ez zuen jakingo, guk haren atzetik egingo genuena Argentinara jotzea izango zenik, baina ezin kantu egokiagoa aukeratu du. Ze Mikel Laboak eta Atahualpa Yupanquiren hitzekin eta pixkate, omenez edo barkaia zue, omenez edo, elkarren arteko harremanetik egin zuen Piedra y Camino kantu hau, eta guain zuzen ere, Argentinara goaz, Marcos Tedin Uribururekin aritzera gartxot, beraz hau borobil atera zego. Bai, gaur ez dakit ze pasatzen da, baina gaur nik meta kontzeptuak argiet eta gaur dena konektatuta dago. Dena belar meta bati konektatuta dago. Marcos Tedin Uriburu, arratsaldeon. Aupa, guardian zelan. Gu ondo eta zu? Oso ondo. Hemen, bai, justo hori aipatu nahi nuen, da Atahualpa Yupanquik egindako abesti bat, eta gomendatuko nioke Mireni El Arriero da beste abesti bat, bebai Atahualpa Yupanquik egindakoa oso polita, eta doinu antzekoa daukana, eta zentzu antzekoa daukana bebai. Oso berezia da hemengo folklorea da, eta oso polita. Ze gauza ona, gu Argentinara goaz, hain zuzen ere, bertan, Marcos Tedinen eskutik murgildu behar dugulako, gaurko egunarekin, otsaileran 15arekin, lotutako gertakari batekin, Marcos, eta gertakari hori kontatzeko ere, aukeratu dugu, musika ona, eta zuke gomendatutako musika honekin, egingo du tartea. Baldin eta ni aklaratzen banaiz, gauzak behar bezala egiten, ze egia esan gaur teknologia, neurri batean ari zaite pixkate dena izorratu nahiean, oso meta gaude, gartxot, baino nik ez da egite, metaversoan edo ez daukate lagunik.
Orain bai, Charlie Garziaren No Bombardeen Buenos Aires kantunekin murgilduko gara, Marcos, gaurko efemeride hain garrantzitsu honetan, batez ere Argentinarentzat, eta ez bakarrik Argentinarentzat. Bai. Hori da, orain dela, 33 urte, Inglaterrak eta Argentinak akordio bat sinatu zuten Madrilen, eta akordio hori izan zen harreman diplomatikoak berreskuratzeko. Ez dakit, zuetako zenbat jakingo zuen, Argentinak eta Inglaterrak gerra bat izan zuten, orain dela 51 urte Argentinan, hori izan zen Malvinetako gerra, eta orduan efemeride hau proposa iruditu zait horren inguruan hitz egiteko eta gure herria apurtxo bat gehiago ezagutarazteko. Hori izan zen hemen Argentinan garrantzia handia izan zuen gertakaeri bat, orduan uste dute eguna proposa dela hori egiteko. Guk gehiegi ez, baina noski, bai, Malvinetako gerraren eta Argentinarren giro horretan gauza batzu behintzat jakin ditugu. Zinemak ere kontatu ditu, oraintxe, ez dakit zein pelikuletan, baina askotxo dira, esango nuke ez, Malvinetako gerra ere ardatz hartu dutenak, eta bai, akaso zuei bezain gertutik ez noski, Marcos, baina iritsi zaigu gerra horren berri, uste dut badela ez, Argentinako historiako mugarrietako bat behintzat ez? Bai, hori da, azkenean gai hau errepikatzen da askotan ez bakarrik pelikuletan, baizik eta abesietan bai, edo liburuetan, guk ikusten dugu egunero kalean, badauze muralak eta nik beti errepikatzen dut gu Argentinarrak oso emozionalak garela, eta gai hau oso, duda barik, gai hau oso garrantzua da gure herrian, eta agian ez dakitenentzako errepasu azkar bat egingo dut gaiaren inguruan, hori apurtza bat, ezagutarazteko, orain dela 51 urte Argentina diktadorapean zegoela, gobernu militarrak erabaki zuen Malvina uharteak inbaditzea, berreskuratzen saiatzeko. Kontua da, teknikoki uharte hauek Inglaterranak dira, baina, baina ez. Eurek inbaditu zuten orain dela 200 urte, eta, Argentinako gobernuak nahi zuen berreskuratzea. Orduan, gerra deklaratu zuten, Inglaterrarekin, eta, argi dago erabaki txarra izan zela. Bai, ez dago zalantzarik. Baina tira, Argentina ere nahiko giro korapilatxuan zegoen momentu hortan, politikoki ez, eta esan erabaki on gehiegi ere zait garai hartan izan ote ziren, Marcos? Garai hartan zegoen, guk esan dugu kolimba, nik uste dute horre da, servizio militar, ezakitzelan deitzen den hor. Bai, soldaduzka. Hori da. Eta, Argentina hor zegoen, eta, zegoen, zeuden 18 urteko mutil asko, eta eurek bidali zituzten gerrara. Eta, klaro, kontua da, ziren, 18 urteko mutiak, gainera, ezakit, Argentinako iparraldekoak, orduan, bero handia egiten dago hor, eta Malvinetan hotz handia egiten dago. Orduan, eurek bidali zituzten, eta gainera, Bigarren Mundu Gerrako armekin. Orduan, hasieratik erabakia oso txarra izan zen, eta gainera ez zegoen formarik Argentinara bazteko, hori ezinezkoa zen. Izan zen bakarrik gobernuak egin zuen mugimendu edo ezakit zer izan zen, jendearen apoio berreskuratzeko, eza? Eta, azkenean, gobernuak galdu zuen gerra, eta galdu zuen azkenean gerraren, emaitzagatik, azkenean, euren diktadura bukatu izan zen, eskerrak. Aizu, Marcos, badakizu egoten zarela pixkat estututa zure euskerarekin eta tarteka hola hitzen baten bila zabiltzalako, baina kontatuko dizut anekdota bat. Badaduela urte gutxi hiltzen kazetari ezagun bat, eta futbolista izandakoa, eta zuk oso futbolzale izan da ezagutuko duzuna, Michael Robinson. Bai.
Michael Robinson gainera, bai futbolista bezala eta baita kazetari bezala oso tipo maitatua izan zen, jende asko estima handia zion. Kanal Plusen hasi zenean, Michael Robinsonek bazuen ikaragarrizko ingeles azentua, baina Espainian bizi zen eta poliki azentu hori joan zitzaion. Eta bidali zuten esate zioten, Michael, zoaz Ingalaterrara jabete batzuk, pixkat, azentua berreskuratzea, ze bestela, zure xarma joan egiten da. Ez? Nik uste, Marko Estedin, zurekin antzeko zorai gertadak igukela, kutsu argentinarra galtzen baduzu, euskaldun bat gehiago zara. Bueno, dagoeneko bazara euskaldun bat gehiago, baina komeni zaigu kutsu argentinar hori mantentzea, ze horrek ematen dizu ere sinesgarritasuna argentinari buruz hitz egiteko, ez? Bestela izango zen gartxote doni bezala. Bai, Malvinetako gerran, ez. Beraz, zula sai, ez zaitek eskatu tarteka hitzen baten bila bazabiltza, bejonde izula, horrelako euskara maila bereganatu izanagatik, eta han Argentinan egonik mantentzeagatik, ze ez duzu errexegi izango euskaraz mintzatzea bertan, ez? Ez, iaztekote aukerarik. Oso zaila da, nik alere, nik egiten duana da egunero idatzi, hori egunero, azkenean niri guztetan jati idaztea, orduan horrekin ez dago arazorik, baina gero bai, hitz egiterakoan egia da batzutan hitzak falta zaizkidala, bai, ez da erraza eta askotan nik erakutsi edo transmititu nahi ditudan kontzeptuak apurtxo bat zaiak dira, orduan kosta egiten zait kontzeptu horiek transmititzea, eta nik badakit euskaraz hitz egiten duanean, nahiko pertsona azalekoa naizela edo ez naiz oso sakona, azaiatzen naiz, baina, bueno, claro, ez da erraza beste hizkuntza batean kontzeptu zaiak transmititzea. Gargoizean hartu dut kafea eskar bat Donostian, pentsa, Bolivia eta Txilen arteko mugan, ezagutu nuen neska kanadiar bat eta haren senarrarekin. Orduan ez zeukan senarra, bi tipa kanadiar ezagutu nituen, harremana mantendu genuen, gero Madrien ere topo ginun, eta pasadut ordu bete, hola, otzotzean, iritsi, hey, how are you? Okay, so see you soon, wherever, okay, see you. Ordu bete, fun. Eta, naizen un topatu hor, batzutan, nik azaldu nahi nien, Donostia bazela, garai batean ez, arrantzale hiri bat, eta gero, aristokraziak nola sortu zuen, beste maila bateko hiri bat bihurtzea, eta hor egontzela, eta hemen ondoko auzo hau egia gentrifikatutako auzoetako bat izan da, eta gauzak pixkat sakonago azaldu nahi, eta beste aberastasun batekin, eta pixkat justu. Marko Estedin, segitan jarraituko dugu zurekin izketan, baina Goibelategiren txanda da oraintxe, estudio zentraletara goaz azken ordukoaren bila, informazioaren ariari heltzeko. Goibelategi, arratsaldeon. Baita zui ere, badakizue lan kontuak nagusi gaurko egunean, azken honetan greban daudelako Nafarroako Foru Administrazio osoan. Zerbitzu publikoen ahultze eta foru gobernuak medikuen sindikatuarekin egindako negoziazioa salatu dute kolektibo soil bati eskaini zaiolako soldata igoera gainontzeko langile publikoak bazter utzi. Zeguneko martxa nagusia, goizeko 11etan abiatu da, 500 bat langilek hartu dute parte horretan, Nafarroako jauregirako bidea hartuz, alegia Nafarroako gobernuaren egoitzarako bidea hartuz. Sanidad pública, el dinero del PAN para la sanidad. Osasun rica, defensa de salud. Martxaren amaieran hitza hartu du sindikatu deitzaietako batetako ordezkariak, Izai Bujandak, ela sindikatuko ordezkariak. Trasladatu nahi genuen mezua, uste dut garbi dagoela, orain erakusten ari garen indar honekin, jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da, greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan, eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen, eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian, gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zikatuok gaur trasladatu nahi. Salatu dute beraz gehiagizkoak direla gutxieneko zerbitzuiek, esango dugu eunekoak direla. Eta greba batetik bestera, Komisiones Obrera Sugete, LAB eta ESK sindikatuek greba deitu dutelako kasu honetan Osakidetzaren garbiketako langileen egoera salatzeko. Asteazken honetan bildu dira Bilboko patronalaren aurrean protesta egiteko. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu errepidetan ez dugu aparteko goraberarik trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz hause dena duzue, bueltan izango gara
azeguna, Bueltan izango gara arratsaldeko 6etan informazio gehiagorekin, eta ordura bide arte, gozatu bigarren kafeaz. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, arratsaldeko 6etan informazio gehiago, eta gu aurrera. Hemendik txatean galdetu digute, Marcos, baby, noiz zatoz Euskal Herrira? Eta itxoinen, Marcos, igo barrizut mikrofonoa, eta zurea desmuteatu behar dut, olaxe. Noiz zatoz Euskal Herrira, Marcos? Ez dakit. Espainiako gobernuak erabakitzen duenean, eta albidetzen nauenean, zeiatuko naiz joaten, baina, klaro, kontua da orain, Euskal Herrira joaten banaiz ilegala izango naizela, orduan ezin da. Ara, hemen gabiltza, laizzer hariko gara, B klasekoa kantuaren sortzaiarekin, ola ziarterekin, eta zoritxarrez munduan oraindik bagara. A eta B klasekoak, mundutik barrena mugitu nahi izateko ere aske uste dugu gure burua, eta ez garen beste. Bentsat, inigo, jakin dezala Markosek, ona etortzen danean, gutxienez, A klaseko bi leku izango dituela logiteko, ez? Nere etxea eta zure etxea. Eta hori da. Ta faltzeko pare balekure, bai. Bai, bat Tolosan, Markos, babarrunak sakramento guztiekin jateko, eta bueno, pixkate, kapitalea ezagutu nahi badezu, Donostiko portuan ere txoko bat badaukazu, nere teiatu behar. Yeah, the city, the aristocracy, right? Fish Town, yeah. Fisherman people. Marcos Tedin, tira, hortxeari ginen eta eten zaitugu, baina bueno, Malvinetako gerra hori ulertu nahirik, gerraren porrota eta batez ere hortik aurrera, bueno, Argentina utzi zituen ondorioak, tarteko, zuen harreman berezi hori txiletarrekin eta britaniarrekin, baduzu hor alako liskartxoa edo alako pike historikoa. Bueno, bai, a ber, nik uste dut, justu hemen bigarren kafean dekoten espazioa, aprobetxatu daitekeela hori, nire herria ezagutarazteko, eta bueno, esan dudan moduan, Malvinetako gerra oso aproposa da hori egiteko. Orduan, hori da, alde batetik, 3. munduko herri pobre bat, Argentina, eta beste aldetik, Inglaterra. Ez da, Europako potentzia edo imperio erraldoia. Orduan, bueno, galdu egin genuen gerra, hori ez hau zalantzarik, eta hortik aurrera bai, bueno, horrek eragin handia izan zuen gure izaeran edo gure herriaren historian, eta bueno, askotan egia da gure egunerokotasunean askotan galdetzen digutela zergatik ez garen oso ondo molatzen Inglaterrarekin, hori azalduta dago, eta bebai Txiletarrarekin. Eta bueno, alegia, hau, nik ez dut nahi arazo batean sartu. Orduan, esango dut, alegia, Txileko gobernuak, bebai diktadura bat zela, lagundu zuen Inglaterra, eta eman zizkion, hegazkinak ipintzeko lekuak Txilen. Klaro, azkenean, Inglaterra oso urrun dago Malvinetako uhartetatik, orduan, Inglaterrak behar zituen baseak Ego Amerika. Eta, bueno, Txileak eman zizkion, eta, bueno, hori gure kulturan, bueno, bai, ez da oso, horregatik deko guz arazoak Txilerekin. La vida es una hoguera que quema toda ilusión. Se enciende la melodía, el fuego eterno entre los dos. Marcos Tedin, zuen liskartxoak eta piketxoak ulertzeko beste pausu bat eman dugu. Ez dakite inoiz txiletar batek egingo zizuen, ez da, Txilen segituen egiten dute txiste bat argentinarrek ze postu lortu zuten Malvinetako gerran. Hori entzun duzu inoiz, ez da, Marcos? Ez dut uste. Eurek segituen egiten dute, gainera, ez da izagatik, gauzak asko nahasteko joera dago, adibidez, nire Amerika Latinan egin izan dizkiate txisteak gallegoenak. Gallegoen txisten egiten dituzte espainolenak bailiran, eta zu euskalduna izaki, espainola izango bazina bezala, eta horrelako gauzak. Orduan, bueno, gauzak asko nazten dituzten, ez da izatik egiten ziaten txistea, nik Argentinarretik enuen ezer, zu badakizu zer egin zuten Argentinarrek Malvinetako gerran, txapeldun orde. ¿Sabes lo que hicieron? Subcampeones. Eta, gizton parraura ematen die beraiei.
baina nik inuz ondo lertzen zerratik egiten ziaten niri txiste hori, zegaraz ikusten zioten, dena ezin da ulertu batzutan, Marcos. Bueno, ni komeriak izan dituen Argentinan bidaiatzen, komeriak, ibili nintzenean nire izenarekin, inigo. Ez dakit, baino, urrengo gura hitzen dugu, baino, gartxar badakigu zer den, eta gartxon, eta uste kontatu nela, baino, makina bat aldiz erakutsi behar izan nuen pasaportea gezurretan ez den bilela esateko, zen jendea galdetzen zian, ¿cómo te llama, bo? Tani, gartxot, no, para, eta ala ibili nintzen haseke txiste asko ere jaso nituen, Argentinarren gandik, ez Txiletarren gandik. Marko Estedin Uriburu, seguraldi, Buenos Airesen. Bero handia, justo asteburuan 40 gradu, eta gaur ezakit 40 amabost edo hortik, bai, terrible. 40 amabost edo 45? 45. 35 gaur, eta... Zutan eukiko... Ez. Bueno, ez da, hemen Buenos Airesen ez da inbesterako, baina gero Argentinako iparraldean, bai, 50, bai, ez da, Gogorra. Aizu, tira, hemen fresko gaudete, agia esan aste zoragarria daukagu, inauteriak berrezela gozatzeko giro paregabea, beraz, enbidia gehiagirik ere ez diguzu ematen, baina duela aste terdibia este esan izan bazenigu antxe 40 graduta zinetela, kaso euskaldun batek baino gehiagok, nahiagoko zukien Argentinan egon Euskal Herrian baino. Marko Estedin Uriburu, besarka handi bat eta laizter arte. Vale, laizter arte. Aio. Piensa y por pensar nuestra alma desarma y sangra. No existe una escuela que enseña a vivir. Mercedes Sosa eta Charly Garziaren Desarma y Sangra entzun dugu, Marko agurtzeko, bagoaz aurrera, segituan gurekin Olaia Intziarte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gobara, airera, trapuzikinak. Sexualitate askearen defentsan militantziari emandako bizitza izan duen hernaniarra ezagutuko dugu. Interview aldizkariaren azalean, lesbiana porque sí zela esanez agertu zen lehen emakumea, Enpar Pineda. Ikuspegi transfeminista azkenean beharrezkoa da, ze dena oso lotua dago ere bai, ez? Heteropatriarkatuaren inguruko irakurketa eta gizonen eta emakumeen eraikuntza bi sexu askapenaren borrokatik, baina baita borroka feministatik ere landu beharreko zerbait da. Baina, zentzu hortan uste dute mugatzera baino gehiago zabaltzera jo behar dugula, ni bintzate hor nago, uste dute beste borroka batzuk eta beste aliantza batzuk egitea ezinbestekoa dela, eta gaur egun gainera guretzat Europako herrialdeetan jaiotako pertsona zuri bezala hor badauzkagula erronka handi batzuk. Ikusgaitasunarena. Porque azkenean, ikusgaitasuna lortu dugu armarilloak zabalagoak ditugu, ez? Lehen armarilloa zen burnizkoa. Ezin zenon hortik atera, eta ateratzen baldin bazina, lana bazenun galtzia edo etxea, alkilerrean baldin bazina, hori gauzaiek direktamente ziren. Eta orain zabalagoa da, baina azkenean ikusgaitasunarena jarraitzen du asignatura pendiente izaten. Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada 91.5. Donostialdea 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8.
Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Arratsaldeko 5 eta 13 minutu, bagoaz aurrera hemen bigarren kafean. Musika eta emaizkidazu gereziak ahora eskua dira lehen ukituarekin igotzen dutenak arbola eta gaina. Durangoko azokan egon zen gurean. Lehengo lepotikan burua bakarkako lehen diskoa aurkezten. Diskoaren barrenean dagoenak jendea mugitu izanak bake sentsazioa eman diola irakurri dut saretan. Eta azokan diskoak agortu zirela ikusita, badirudi badela mugitu denik. Bere izatea, diskoa, prozesua eta sentimentuak ezagutzeko gonbidatu dugu gaurkoan berriz ere, Olaia Intziarte gurera. Eskerrik asko Olaia, eta bi bazu gurekin kafe hartzeko gonbita onartzeagatik. Ongi etorri. Esker mila honitz, eta bi bazuek programa hori ezten arren. Lehengo galdera, aldatu da zerbait Durangon gure ondoan aritu zen Olaia horrek zituen sentsazioetatik gaur eguneraino? Hau da, plaza hartan jasotako feedbackak ez dakit nola indartu zuen bidea, edo duda berriak sortu zituen, edo iguala da? Ni pentsatu nahi dut ez naizela egunetik egunera ja pixkete kanbiatzen naizela edo pixkete aldakorra naizela, pentsatu nahi dut ez, aldakorra naiz eta pentsatu nahi dut aldakortasun horren barrenean badakitela nire buruek kokatzen eta pixkete ikasten. Baina erranen nuke eske Durangon zegoen Olaia zegoen hain disoziatua. Oroitzen naizela erdiaz, eta bertze erdiaz ez, eta... Gurekin egon zinela bai, ez da? Ustut, zela bertze bai, baina zen bertze zonalde espazio-temporal baneretako, eta bapatean horrek emantzian golpea gero izan zen nahiko kozkorra. Eta bai, ateratze igual kostazitzaiten, baina ez dut uste sortu denik aldaketa bat nigan, edo baizik eta alrebes, iretsi zian pila bat, eman horrek, haunitzetan gero zure buru ikaso ez horrek uzten du ondorioa. Bai, pixka da aipatzen nuen azkenean azoka izaten da ez, lanak aurkezteko plaza garrantzitsu hori, berezia, eta askotan igual, arajun baino lehen ez, perspektiba batzuk dauzkagu, eta bertan jasotzen den berotasunak mugitzen ditu barruak zentzu honenean nioen. Galdetu nahi nizun ere, asko ematen duzun diskoan, orain aipatu duzun bezala ez, eman, ez dan estandaren atzean bakarrik, entzuten ditugun abestitan ere asko ematen duzu. Uste zu jendeak zure mundu intimoarekin konektatu izanak ez dakit sorpresa zarrapatu zaitu, edo sortu dizuelako amildegi moduko bat, edo ez dakit eskuzabalik hartu dezu hori nola ez, baino ez dakit sorprenditu zaitu, ezkenean etxean egiten deguna ez, intimotasunetik plazara badagolako ere distantzia bat, eta lehen disko baten aurkezpena bada ere horre erabaki horra ez, baino adierazgarria ez, orduan ez dakit sortu dizu amildegiren bat. Jode, bai. Enuen espero pasatzen nahi dena inondik inora. Eta ez dut erranen, enuenik nahi. Zeren, nahiko faltsua izanen hitzake errango banu ez dela nahi dutena edukitzea oi hartzuna, gauzek. Giten dut niretako, baino baita ere nahi dut jendeak aitzea eta harrera hau izan da kristonaretako. Eta hori Durangon bezala, naiz eta egon disoziatua, baina delako burmuinan mekanismo bat, horretaz gain, horrek ez dukentzen sentitzea super eskertua jende guziakin eta jasotzen nahi den feedbackakin orokorrean zeren
ostras, aidire pasatzen gauza politak, eta orain ere helburua momentu hontan da, karo, hau dena, hainbertze gauza golpian pasatzen direlaik eta hainbertze gauza on, eta bueno, beren gauza txarrak ere bai, uste dute, badagola tope bat, burmuinan ezin duena gehiago filtratu, koladore bat bezala, eta ailegatzen da punto bat, zeinetan ja ezin duen gehiago filtratu, eta ja, batean ez duzu sentitzen. Eta da, bertzei gabe, simaz, ez zure gorputzak eman dutelako dena, eta emozioak eman dute dena, eta batean zaude super deskonpentsatua. Eta orduan ere, oraingo helburua edo da pixkete berriz konpentsazio batera llegatzean normal bizitualizateko gauza horiek. Entzule bezala eta musikazale bezala, kanpotik ere zuk esan dezuna ez, niri oso deigarria egin zait, zentzu honenean, beti bezala, hori, hain intimoa izan da ez, eskatzen du ere disko honek, ez dakit gaur eguna, harinkeriz eta mezu eta abesti asko entzuten ditugu ez, baino diskonek eskatzen dio entzuleari ere zaurgarritasun puntu bat, eta orduneri ilusioa handia egiten dit kanpotik ere feedback hain ona izateak zen, ez dakit, batzutan esperantza galduta ez, baino honek esan nahi du bestaldean ere badagoela ez dakit, bihotza pilpilan daukan entzule sorta bat ez, eta alako mundu intimo eta zaurgarri bat sortzen duen artista bati entzuteko tarte hartzeko entzule bat ere bai, zorionez. Bai, eta horrek ere bai zentzu honen harritu nau, zeren uste dut denek badugula beldurra handia orain barrenera begiratzeko, gurekin egoteko eta normala da, ematen du kriston bertigoa, baino bapatean ariketa hori iteak eta ikuste jendeak ariketa hori egiten duela zure kantuak aitzen edo, ostras, ez dakit ematen dit gogoa segitzeko hildo beretik edo tiratzen, eta bira, ganden egunien egon itzen Elizondon, eta ingenun kontzertu akustiko bat, eta zen deigarria zen jende, heldu bazegoen kontzertu hortan, solasaldi movida mental hoi aitzen baita ere, eta gero kontzertu eta gero, simaz lagun batekin itzen pote bat hartzen, eta hori ziren bi Andre egona zirenak kontzertuan, eta errantzian batek, jode, eskeni kontzertua hitzen eta pentsatzen nun. Ostia, 24 urte eta hainbertze gauza bizitutu, gaixua ez dakitze, eta berondokoak errantzion, denei pasatzen zaizkigu hainbertze gauza kontua da, zeinek esaten dituen eta zeinek ez ez? Bai, egiten dula ariketa hori barrenera begiratzekoa eta kanporatzekoa jendeak simaz empatizatzeko, ez da bertze historio, ez da protagonista historio bat, alrebez da, edo zeinen historioa kontua da, pixka bat ariketa personal batetik edo plazaratua. Bai, ez, barrura begiratzeko ariketa hori da. Nik uste esan dezuna guztiaren artean, ideia nagusi eta potentea eta beste pertsona batek ere konektatzen duen, batzuk esan bezala erregaia da, ez? Erregaia da ere guk aurrera jarraitzeko eta barneko ariketa aipatzen zenula, lehen lepotik burua aurretik ere badakigu urte asko dara mazula musikaren inguruan, beste jende eta taldeetan ere bastakite kolaboratzen edo fijo ere aritu zea, baina esan daiteke lehen lepotik burua disko hau estreinekoa dela ez, zure lehen lan orokorra, eta barrura begirako ariketa hori hildo bezala hartuta, abesti ez eta planteamendu sonikoaz gero goitze ingo dugu, baina zein da diskoan plazaratu nahi zenuen aldarrikapen emozionala bezala, ez? Badakit asko daudela, baina orokortuko balitz emozionalki ze olaia aurkezten du diskoak, akaso olaia guztiak, baino emozioen inguruan galdetu nahi nizun, hau da, esaldi batean eta emozionalki definitu beharko zenuke diskoa, bakitzaia dela, baino gustatzen zait pixkate, gonbidatu ere aktibatzea. Daude olaia guztiak, baino onartze punto batetik olaia orokorrean zaurgarria dela eta zaurgarritasun horretan aldundu behar dela eta nahi izan dela. Zeren nire ustez ez dago alduntze posiblerik onartu gabe ez garela deus eta ze txikiak garen. Eta horrekin egin dute lanketa potoloa, konektatzen aur txiki batekin, bizitza kontaminatuz ez duen aur horrekin, zeren bertan daude emozio puruenak edo. Eta horre egin dut psikologoan bitartez, ariketa hori, eta lagungarri izan zait arras. Eta karo, erran nuke olaia guztiak daudela, baina bai dela aldarri bat, errateko
hauiteko gai naiz, eta gainera ingo dut inongo... Komplexurik gabe. Bai, komplejurik gabe, eta zure aurre iritziak ez diren ere movida. Eta aipatzen ez duen, hor lotzearen, akaso gaur egun zaurgarritasuna B klasekoa da, bizigean munduan? A klasekoa beharko luke, A klasea ulertuta, ez dakit, lehen lerroratu beharko genuke, lehen lerroratzen den baino gehiago zaurgarritasuna? Gutxi batzuen, ez dakit, autua da tamalez, edo zeirutzen zaizu? Ez dakit, hau honekin luzatzenako ginen, uste, baino zaurgarritasuna pertsona, gizaki guziek dugun einan, nire ustez bertze zaurgarritasun mota bat dugula langile klasekoak garen pertsonok. Eta gure, eta langile klaseko izateaz gain, izan ditzazkezu bertze zapalkutza batzuk gainean izan zaitezke, beltza izan zaitezke, dozein lekutako pertsona trans bat, mila kontestu desberdinetan egon daiteke zaurgarritasun hori, baina nire ustez zapalkuntza batzuk jasaten dituzun einean, horrenik eta gehiago aldentzen dela zaurgarritasun, ez dakit, burges batetik adibidez, ez? Esan daiteke akaso zaurgarritasuna B klasekoa izatea, baino B klasekoa izateagatik bagarela zaurgarri. Iala beharrez, badagolako horrez, zapalkuntza ekonomiko bat, azteko. Eta hortik aurrera sortzen direla kasu bestelakoak. Eta egia, baina hor badago ez, burgesiaren pertzeptzio hortatik ere, zaurgarritasuna ziurrenik zurekin hizketan geratu ziren bi andra haientzat, zaurgarritasun batzuk bigarren mailako garrantziakoak direla ez. Hor akaso bai. B klasekoak, beste maila batean geratzen direlako, lehen zaurgarritasuna akaso sozioekonomikoa ere badelako, edo zuk aipatu dituzun bestelako hainbat egoeretatik, ez? Eta hor badago espazio bat zaurgarritasun emozionalerako, pixkatatzean uzten duguna akaso. Bai. Egia asko luzatu gaitezkela bai, egera sartzen hemen. Lasai, abixatu nion gaurko intenso jungo zela, Olaia? Egiarra, bai, guatxobetik errantzian eta horren, hola, hobe ere, bai, ez? Baina bai, egiarran... Azkenean, zaurgarritasun guzioitatik eskapatzeko nire ustez iten dugula eta sinestarazten digute funtzionalatzen aldugula modu arras mental batean eta, bi positif ezagitzen mierda guzi hauek eta ez direla bertze represio bat gehiago bertzerik zoriontasunera bidean eta, da logika objektibo hutsa nora izan zaitezke kontekstu honetan zoriontsu. Ze astirekin, asteburuko uzten dizkizuten bi egun horiekin suertea baldin baduzu, erren edut. Normala da, eta nire ustez azkenean horrek presio guzti horrek ere bai ekiditen digu gure buruakin konektatzea eta hartzea arazoa ez garela, gure bai gauden bezala zerbaiten gatik, zerbaiten ondorio gara. Ez dakit, uste dut gaia nolabait iritsi delako mugarri batera akaso lehenkantu bat eskatzeko momentu hona izan daitekela. Bai. Ze bestela jarrituko dugu hemen murgiltzen eta... Bai, indeu, hola, zaurgarritasunarekiko ez dakit, dosier txiki bat. Bekir igual itzeliko gara. Baina lehenkantu bat eskatuko diogo laientzi harteri, zein izango da lehenkantu hori? Lehenkantua izanen da MJ. Nere Amatxi Maria Jesusendako pseudo J bat. Itzegin genuen horren inguruan Durangon, beraz entzuleak nahi balin badu gehiago jakin entrevistaura berreskura dezala, edo bestela gero galdetuko dugu, ikusiko dugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Olaia Intziarteren lehenengo kantua, MJ. Nahi duzunean Olaia ez, zen mikroak iriki behar ditugu, aztuta nengoen. Eta, orain bai, nahi duzunean. On you that
zimurra zure zimurra zure zimurra miratxiz aparte Hortxe bagorko elkarrezketa akustikoko lehena, Olaia Intziarteren lehenengo kantu hau, badatur gure elkarrezketa gunera bueltan, eta Gartxot orain beste bide bat aukeratu behar dugu, ze zaurgarritasunarena esan dugu pixat atzean utziko genuela, ezta? Momentuz behintzat, edo ez? Ba, ez dakit inoiz atzean utzi daitekeen, baino bai, aritu gara, nahiko, zaurgarritasunaren inguruan. Bueno, Olaia, nik aitortu behar dizut, nik ere nire zimurrak miresten ditu dela, urte asko pasa dira, eta ala da mantzat musikan inguruan, eta miresten ditut nire zimurrak. Baina era berean, abestiez gain, bizitzea tokatzen zaigun entramado horretan, martziano ere sentitzen naiz. Zuri pasa zaizu? Alakorik, hau da, argi dago, abestiak ez direla nahiko, ez? Bideo bat egin nahi duenarentzat, eta hemen beti aipatzen dugu, entzule asko, batzean dagoen lan hori ez dute ezagutzen, ez? Eta presioa, eta zuere lekuz kanpo sentitu zera, edo peaje hori onartu beharreko zerbait da, ze balorazio abestiez gain bidea egin nahi duen batek egin behar duen lan guztiaren inguruan? A ber, kontua da ze bidea hartu nahi den, eta zein den bidea, ez? Erreferitzen baldin bazara bide, ezakin erran baino, normatibo batei edo demagune zure lanak arrakasta mediatikoa eduki dezan hartu nahi den bide batei, hor batzutan, ezakite, lehendabiziko lerron edo nere izenian oraintxe naiz, eta igual enaiz ausartuko gehiagi erratera, baino batzutan bai pagatu behar dire peajeak, depende eta zer espazio okupatu nahi dituzun. Baina niri haunitz gustatzen zait joku hau, eta da, egin dezakezula Caballo de Troya. Eta uste dut badirela espazio haunitz okupatu behar direnak bai edo bai, eta igual, eskegula bizigara osarra nahi dute, bizigara errebindikazionak iten, eta mugimendua sortzen, baina beti sistemak arautzen duen neurri horietan, ezta? Oida, horren barrenean. Orduan, badire espazio batzuk, arautuak daudenak bai edo bai, eta badakigu gainera usain zarkitu dutela, arras. Eta gustatzen zait jostatzea ere bai, espazio horiek okupatzera, zeren eduki dezake aurrerago zentzua. Momentuan bertan espandin bada ere, aurrerago eduki dezake zentzua. Orduan uste dute espazio guzi horietan, martziano sentitu behar dugula, bai edo bai, zeren badakigu... Akaso seinale hona izan daiteke ere, ez? Bai. Eta bertzetan, Bai, noski. Nahi dute, nite kuento, baina sentitu behar gara, nire ustez bai edo bai, espaldin bazara super hegemonikoa eta normatiboa eta igual maite duzu zain horra, baino espazio horiek maite dituzu eta baliabide horiek eta funtzionatzeko manera horiek ere bai. Baino sobera maite espaldin badituzu martzian izan martzara bai edo bai, eta igual disoziatu behar duzu pixka bat eta disimulatu eta bai, ezakit. Baina gero baten esperoan. Esperoan edo lantzen gero bat, baita ere. Ambizioarekin, akaso ez, igual, itxaroten ez, baino nora baitera ez dakit joateko ambizio horrekin ez? Bai, eske ez dakit, hau ere debate askizakora da, baino badire inbertze bide hartzeko eta badire bide batzuk ekiditen direnak eta uste dute igual interesgarri, edo ni benpin hartzeko presnago. Asko gustatu zaite Troiako zaldiaren
irudia edo metafora zen azken finean oso ados nago, ez? Entramadoa ezin da. Eta entramadoa ez diote modu negatiboan, gauzak diren moduan, baino ezin da ere eraitsi, ez? Eta ez dakite eraitsi beharroten, baizik eta argiago irutzen zait, esan dezun bezala, kostientzia horretatik eragiten saiatzea, naiz jakin norbera nundik dagoen, zeren aurrean ari denez, eta bai, oso interesgarria irutu zaizure irakurketa. Pentsatzen nuen azkenean, lehen gogunean kontzertuan hurbildu zitzaizkizun pertsona horiek, ez dutelako ziurrenik jakingo, alako abestien atzean ere zenbat egoera, zenbat troiako zaldi, zenbat presio eta zenbat bide dauden, ez? Orduan oso interesgarria. Eta hor, momentu batean, ez dakite ausardia aipatu dezu, baina hemen apuntatuta neukan, nik inpresio daukat ausardia hitza batzutan oso merke erabiltzen dela, ez? Eta batez ere, orain emakumeak, ez? Emakume interpretea edo abeslaria edo sortzaile bat edo artista, emakumezkoen loraldi berri bat egongo balitz gixan, ausardia hitza entzuten dut, eta nik ere nahi gabe etengabe aipatzen dut, ez? Ausardia ekstra bat edukiko balute bezala, eta hor galdetu nahi nizun, ausardia etzaizue inoiz falta izan akaso, eta faltazen izan da jendeak, aipatzen dugun entramado honetan, begiak ireki eta emakumezkoak berdin baloratzea eta balioa hor jartzea, ez? Ausardia hitzari ze irakurketa egiten diozu? Ez dakit... Ausart sentitu zera zu edo zu sentitu zera? Ausart sentitzen naiz, nire bizitzan lortzen bandin badut gauzak itea, lehenago adibidez igual ansiedadea ematen zidatenak. Gauza super normalak, Osa, igual joan ITV-a pasatzera bakarrik. Osa, igual momentu hortan sentitzen naiz ausarte, baina nire ustez ez dela berdin ausarte izatea edo aldundua sentitzea eta puntu horretatik egitea gauzak. Egiten baldin badut musika eta igual estenatoki baten gainean baldin manago, bai sentitzen naiz super zaurgarri, super. Baina sentitzen naiz aldundua ere bai, eta ez dakit nire biziko esperientziangatik sinetxea dut merezi dutela horregotea. Eta aprobetxatuko dutela espazio hori edo. Eta eskerrak emanen dizkio dela espazio eskaini nauen herriai edo, dena delakoai. Baina ez dakit, ere ez etzai gustatzen denen izenean solastea, zeren etorre daiteke bertze emakumezko bat edo bertze persona bat gizonezko zis bat ez dena, eta erran dizadake, igual ez da, hola, orduan nire esperientziatik, iduritzen zait, haunitzetan bai egia dela, egin behar dela, erakutsi behar dela, balio duzula, bortzaldiz gehiago. Zeren bertzenaz etorriko zaizu el tipiko eta jotzen ikusi aurretik hasiko zaizua, ez dakitze, balioak entzen, eskatzen izkiozun gauzei, eskatzen bali maidezu nizer dakit injekzio kaja bat txarrai hartzen, terreko jo el kable, ez dakitze, Piskat hortik zen, azkenean ausardia hitzan ere ustez ere askotan erabiltzen da gratuitoki, ez? Eta orain txeman dezun adibidea ere alduntze hori eman da, eta uste dut askotan gure aldean, ez? Entzulek daukatela egoera honen responsabilidadea handiena, eta ez askotan sortzaileei eta ausart bezala ez dakit, izendatzen nian hoiei. Piskat responsabilidadea entzuleari eta gizarteari berari egozten dionik. Filosofatze sakon hauek piskat alboratuta orain galdera tekniko eta sonikoagoat. Ni bastante xoratu naiz zure diskoan aurki daitezken instrumentazio elementu eta guztiez gozatzen. Galdera azkar bat, nondik sortu da piskat diskonetan ikusi ezakegun kolore anistasun hori argi zeneukan erabili nahi zenitun gauzak, argi zeneukan egon bartzuela goxotasun baita elektronika, baita esperimentazio, kantu tradizional, naste honek, bazuen aurretik ez dakit prestaketa bat, edo gehiago izan da ere grabazio prozesuan esperimentaziotik, biak, pixkan nola bizi izan dezue bidaia soniko hori diskonetakoa?
Izan dire, erran bezala, bi gauzak aldi berean. Bai ikusten dituen kantu batzun, ezakin nola erran, baino, espazio sonoro horiek edo, testurak, erabili beharreko elementuak ikusten dituen nahiko argi, baino bertze batzutan ez. Eta hortik abiatuta, guk egin genituen ensaio pila bat, konboan jotzen mandaguziakin, eta erretan, hemen arreglo hau, hemen soinu hau, hemen ezakitzer, eta gero ja grabatzerako orduan, egia da, egon zirela kanta organikoak diren kantak edo, zure mina, zerua gorriz, eta hauek izan ziren pixkat errexen izan zirenak grabatzeko, baina bai egon ziren bertze batzuk eragintzizkigutenak, burua uste desente horrengatik egon ginelako, baino arras manera frikian sonoridade batzun bila, detaileak, baino txorradak, zera DeepMind da, erabili genuen Anderren teklatu bat hartu, eta hor soinu bilatzen, baino diferentzia aski txikia zutenak elkarrekin, eta leire igual batekin konbentzitu sentitu, baina bai, produkzio aldetik, naiz eta burua usteak egon diren argi nahi nula eduki ikiskantutan, elektronika, bertze nizerdak esartuko dut txistuka fandango bat, eta ingo dizkiot hemen letristikoki kantu honetan keinu hau Erramunen kantu honeri eta bertze honeri, holako gauzak argi nitu, baina dilako nerekin bizi diren musikak. Bai. Eta ze polita aipatu duna, nola batzutan akaso entzuleak inolaz ere, ez dakit, atzemango ez duen aldaketa bat nola sortzaiaren zat izaten den bere biziko garrantzizkoa, ez? A, B edo C izan dena delakoa, akaso ez dago kanpotik hainbeste ezberdintasun, baino... Eta batzutan abesti batek nolabait esatearen funtzionatzeko, abestiak nahi zen nuen helburu hori lortzeko, bere biziko garrantzia doke diferentzia txiki horrek, ez? Claro. Sintetazari gara, eta frekuentzia konkretu batean apalago egotea, baina ez dakit azken urtetan ikusi ditugu, ez? Hainbat produkzio Rosaliarena, eta nola frekuentzia bat filtratuta, hau bakarrik atera eta hemendik eta gauzak nola lortzen dituzten efektu batzuk, esazula, hor dago... Aldatzen du funtziona, eta hor dago izan daiteke mundu bat diferentzia hori, zakite... Bai, niretzat ere. Produkzioa bada, bateria batean 4 kaja ezberdin o 6 kaja ezberdin probatzea, edo mikrofonak probatzea, soinuaren bile, baina badaude beste hainbat esparru ahotsen harmoniak nola kolokatzen diren, dena ez, gauza asko, eta hor lana amaitezina da, orduan, ondo dago behintzat, ze irudi sonorotara edo ze espazio sonorotara iritsi nahi duzun gutxera bera garbi ukitzea, ez? Gero bilaketa lana, izan daiteke gogorragoa, batzutan frustranteagoa, baina behintzat bide hori, edo helburu hori gutxera bera garbi ukitzeak laguntzen du, ez? Uste du lagundu duela zure kasuan diskonetan, ez? Bai, erabat gainera. Eta erramezala, hori ez edukitzeak ere bai prejuizioik aurre iritzik ez edukitzea ja norberarekiko egiten den horrek ematen du askatasun handia. Bai, esperimentazioa bera ere askatasunez enfrentatzea, ez da? Inigo, bigarren abestia entzuteko tartea ere iritsi zaigu. Ari aia pixkate sintonizatzen. Programa asko dira eta garrapatu diogu ordu hartak. Eta zein izango da bigarren abestia, Olaia? Bigarren kanta izanen da mix bat, zerua gorriz eta xagua takatuan artean. Gehiago xagua takatua, baina biek historio bera kontatzen dutelako, masikamente. Hor, aipu bezala, hemen apuntatutan ekan ametxen bila gabiltzala, gu ere bai, eta ambizioan, zuk aipatu bezala, kanpo balantzak eta barrukoak ez datozela bat, eta galdetu nahi nizun, zu xagua edo katua zaren, edo nola sentitzen zaren eta noiz, baina uste abesti honek erantzungo duela eta gero tartea balin badakagu, sakonduko dugu pixka gehiago. Badoa, Olaia Intziarte, gure pianoruntz eta segituan entzungo dugu bertan. Bigarren kafearen overzar horretan, Olaia Intziarte eta kantu baten faltan bi egingo dizkigunak. Nahi duzunean, Olaia.
bate ibar, ne balantza eta kanpokoa bat ez datozen eta sartu naiz zure xokoetatik Zagu txiki grizan baino sartu naiz zure xokoetatik nor gehiago gautzen da gure jokua eta tranpaitea ez da debekua bihatza parrenian dituzu sartua lasatu edo txikien hori da zure autoa etza asako nerekin bakarrik lehenagoatik gozean zatoz zure utzonaren zat geldituko naiz txiki nor da harrapakari eta nor harrapakina pentsatu ongi bializ sartu baino lehen agina ohartu zara espaldi beteta duzula platera baino instintiboki beti zatoz nigatera Zagu txikin grizan baino sartu naiz zure xokoetatik tatik tatik tik tak Zagu txiki grizan baino sartu naiz zure xokoetatik Bueno, hortxe bigarren kantua, Olaia badatorre gurera bueltan, eta ez dakit lehen kontatu digunaren arira galdera hau egiteko aukera daukagun bestela pasapalabra bat egin dezakezu. Baina kontatuko diguzu pianoarekiko zure harremana nolako izan den urtetan? Bueno, pues ni apuntatu ninduten solfeon bortxara, ez nizakonduko sobera, baina hori eskertze ditu nire gurasoak, esker mila ama eta aita, baina bere momentuan izan zen, pues, kriston kagada, nenetako. Aguantatu nuen, eta akitu nuen solfeo maite bindu nitzelako klasera joten zen batetaz, eta bueno, behitza gustora joten itzen.
Nire solfeo maite mindu nintzen. Spoiler etzen ongi atera. Eta, etzen atera. Eta, jazta, eta orden gorrotu nuen pianoa, ateratzen itzen pianoko solfeko kontzertutan piano jotzera gogoz kontra, ensaiatu gabe, erortzen zitzaiten muki urduri hartzen itzelako, eta gaur ere bai, muki erori zait, zeren traumak, pues batzutan joaten aldi eta bertze batzutan ez. Ze fascinantea dan zerebroa, batzutan, Alare, zenbat paralelismo dauden musika ikastea gotzi zaigunon, egokitu zaigunon artean, ez? Nik momentu batean gurasoen gana joan, eta esanien nahi zue, jazta akordea utzi nahi dut. Nire instrumento hori zen, ez da git, 15 urterekin, edo 16 urterekin. Eta eurek amortibatu zuten ura, esan ziten, ondo, baina zuk konpromiso badaukazu bertan, akordio orkestra batean jotzen ari zara, denboraldia bukatzen denean, itzein dugu berriro. Zerai pasazan hilabete horietan, eta gaur arte jarraitzen dute akordia jotzen, orkestra horrekin harremanetan eta jotzen, eta gero hasi nintzen beste instrumentu guzti horiekin. Baina kontua da, ze puntutaraino batutan eskertu behar digun gure gurasoei, gaur egun, ez dakit, oso modan ez dagoen intransigentzia edo bintzat erresistentzia puntu hori, eta hori horrek batzutan paradoxak sortzen dizkit, eta badakite musika erakusten duen jendearen artean badagoela frustrazio txiki bat, gaztetxoak edo aurrak ezpalin badu nahi, ez du nahi, eta gurasoek hori hartzen dutela, eta nik nire esperientziatik, niri utzi izan balidaten nahi nuena egiten, gaur enuen musikarekin inongo harremanik izango, uste dut. Ja, ezin duzu jakin, egia da. Eske kasua kasu nire ustez, eta gurasoek ere bai, kotxak egiten du bere esperientziatik hartzen du erabaki hori, erresistentzia jartzean edo ez jartzeana. Nire erresistentzia jarritzaten, nire amak etzulako lan hain martzuen ez etzuen eduki aukera solfeoa ikasteko, adibidez musika ikasteko, eta da bere biziko pena. Eta horregatik uste dute apuntatu nindutela ni. Osea, azkenean bakotxak egiten duela ere bai pixket, errealitatez bere pena edo gabezitatik baita ere. Bai, nik abidez sentitzen dut, ez dutu nindutela bezala, baino, ez leporaino, ojo, baino ez dutu nindutela pixka bat, baino nik abidez harreman sano ukinuen, aiz olain trompeta eta ez dituan gogoratzen, eta gauza asko aztu ditudan, baina, bai, bakoitzaren kasua ezberdina. Ezberdina da dudari. Bueno, eta hola egin zidarteri, pianoa jo behar duenean, eta horrelako egoeretan, mukiarekin oroitzapen iraganekoak datuzkio burura, eta eskertzen diogu zintzotasuna historia ederrago kontatzeko. Bueno, aurrera goaz pixkat etorkizunari begira, azokatik ona hilabete batzuk pasaira, diskoak baditu ere hilabete batzuk, 2023ari ze tankera hartzen diozu? Zein da helburu nagusia, lehenkoan gustatu zitzaren bota nuen galdera bat. Aurten, abenduaren 31ako olaiak, atzera begira, urte honen balantze hon bat ze izango litzake. Ez dut egiten naulitzetan balantzerik, eske, sentsazioa dut, pasatzen direla inbertze gauza, balantzak ezin dela izan A ala B. Baina A, B, C, D, F, G, H, igual, Bai, claro, baina igual batean F eta gero biharri durutzen zait, C. Ja. Erran nahi dutena da. Ez dakit, urte hontako, badakit egon bar dela mugimendua, zeren ja, nahi ez, aliagatzen zaizkizu proposamenak, ez dakitze, kontzertuetako, bertze kontu batzutarako, eta, karo, dena egin nahi nuke, baina dena ezin da. Bueno, dena ez nuke egin nahi, hau ere erramar da. Baina, aldena badakite eginen dugula, eta gauza diren bezala, aprobetxatuko dugu baita ere tirona. Orain, igual hau pasatzen alda, eta eska gintzat batzuk egon daitezke mai gaina, baina igual urrengo urtean ez. Orduan, txaiatuko ez baietz, baina igual ez, orduan kontu batzuk bai eginen dugu, eta bertze kontu batzui, hain ez ikasten ez erraten, eta kostatzen zait, baina la hostia. Kristona. Baina dena ezin da, eta bertzen ez oso mentala ere bai, onmartza ez. Noski. Bai. Bueno, ea sorta daukagun eta estenatoki gainean ikusteko aukera daukagun, ziurrenik baietz, horre nahi duenak data batzuk ja iragarri dituzu, eta indarrik haundien opa dizugu bainik, bainuk, eta bigarren kafetik guztio. Bukatzaldera, Olaia, azken abestiarekin joan bainoen. Bigarren kafean Olaia zuzenean ikusi duena, Goiuri izan da duela gutxi. Ze? Goiuri egontzen duela gutxi zu ikusten. Bai? Bai.
Bai, baina nik ez dut oraindik topatu, da pentsa data batzuk egin dituzue, baina ez dut topatu agendan hor kuadrantea. Esan, horrela gure autoexploitazioan jarraitzen dugu, garaitu gartxot. Bai, esaldi bat eskatu nahi dizut bizkate zure letrei oso adiogo naiz, eta azken galdera atzatemenekan bukatzeko, koma, zer da musikari bat, Olaia? Jode, koma, gartxot. Jode, koma, gartxot. Haizu, bera, galdetzen digu guri ere bai, diskoan, guk nik egin dut lan hau, hau da, baloia voltatu zaizu orain, baina... bueno, bestela badaukazu hemen komodina ere, abestu ze erantzuteko, baina, bueno, horre esaldi bat botatzeri badaukazu ondo, eta bestela lasai. Inigo hori galdetuko dut hemen. Inigo, zer da musikari bat? Eski, pentsatzen egon, baina marron sartu zaitun, ez? Zer da musikari bat? Nik uste edo zer gauza vibratzen jarrita zuere vibratzeko gaitasuna duen norbait. Esango nukenik sentimentuen transmisore potente bat ere bai, ez? Nik musikara bat vibrazioarekin lotzen dudalako. Alegia, mailean igurtziz bateria eta asko bilen zarata egingo banu, ez da entzun goren mikroa ez dagoela komen maile, baina lortuko genuke dagoeneko ez, base ritmiko bat, eta hemen ja musika dago ez. Hori, Hermane, musikari bat uste dut dela musika egiteko gaiden pertsona bat. Hortik aparte, sorrarezi dezazuke zerbait, edo eduki dezake bere mundu, barne mundu bat, bere kontestu... biziko kontestuaren araberakoa, baina berez musikari bat da musika egiten duen pertsona bat. Hortik aratago, da interprete bat, eta da Mikel Laboa, eta erranen diazu zer duten ikusteko. Izue, arratsaldeko 6ak buelta-bueltan, azken kantua eskatu behar diogu Olaien Ziarteri, lagun izango da, hirugarrena? Bai. Hau orkestu gabe joango da, jendeak interpreta dezala bere kauz. Bigarren kafearen elkarzieta akustikoa agurtzeko, Olaia Intziarteren hirugarren kantua lagun, nahi duzunean, Olaia. Zer da musikari bat ez badia kantatzen xoko ziei gauzik evidente nahi baino beti poesia bihurtu nahi ez eta beti frustrazioz beteta zer da musikari bat hori egiten ez duenetan Kantatu izan diot existenzialismoari eta gauzik abstraktuenei eta ez dakit oraindik nola 12 urte hauetan ez dizudan kantatu zuri hile xuri hasiko nahi izemetik emera Emeki kantari eta ez nuke puskatu nahi zure loa baina hasiko naiz kantari
Eskerrik asko Olaia intziarte, gu bagoaz entzule, bi arratsaleko 4 eta 5 hementxe izango gara. Naiz irratian, bigarren kafean, ostegun gizen eguna izaki gainera. Izan ondo, eta mi esker Olaia. Mi esker noitzue. Aio, bagoaz! Keep calm and bigarren kafea.